Lankidetza dezentralizatuak aukera ematen du herriak elkarrengana hurbiltzeko hainbat arlotako hezkuntza eta sensibilizazio ekintzen bidez. Besteak beste, hezkuntza formalaren bidez. Herritartasun global bat eraikitzeko egiten dugu lan. Herritar informatuak nahi ditugu. Aldaketa sozialaren alde jarduteko prest daudenak. Garapenerako hezkuntzak aukera ematen digu munduaren konplexutasuna ulertzeko, harremanak aztertzeko eta gure ekintzen ondorio ez jabetzeko. Garapenerako hezkuntzak uztartu egiten ditu tokian tokikoa eta globala. Gizarteak elkartu egiten ditu eta gure gizartea eraldatzeko balioen eraikuntza sustatzen du.